etorri nintzen gogoakin. Hemen jente asko egul gogo barik etorri da, zer dan ikusten etorri da, nik nahi neban kursoa hartu. Betxan dukata oso ondo etortzen dela, oso ondo bai egon garen jentiek apur bat azalpenak emoteko eta beste ikuspegi batzuk ikusteko. Ikuspegixe gainera oso zabalak, bata bestia ez dugu zer egin dugun da zer egin nahi dugun bez. Ero oso jente formatu edau emoteko bai, bai abogauen mailan, bai gimnasia mailan, bai jateko mailan, bai danetan maila guztietan. Eta nik dana eramaten dut ona, dana derut ona, ez dukete zer atxekizitako ez ezer. Eta anima danok etortzera. Bueno, kurso hau edo 3 egun honek eduki dugu zenak eikan, aurre jubilazioi edalata, interesanti da, ez da, jubilau itxeza eta se acabó el mundo, osea, guri emotozko esoin aukera batzuk, oso ondo dauesanak, gauza batzuk aldatu leikez, baina aukerie politxe da. Eta pentsetot danok animetie ondo ongo dala. Eta eika berak aurretixaz, denporiaz eta gauzak hobetuz, danontzako dala ona.